kanpana hauen, esaten duten egunian zehar. 3 daude, San Esteban, egiten honek, txin abian pimo zantuan. San Esteban, nola abian pimo piztak. San Esteban. Bueno, pues en el 2, San Esteban moda. La tienda Gipuzkoako zantuan. Ui, tina xo? Zema tinaki daude, bueno, ustailak 31 saninazio eguna, hau da? Saninazio, hoi da, San Esteban, eta horrek? Arantzazu. Claro, ya está que dice, y bajo esa cosa capaz de lo bajo esa veía, yo como en italiana o yo Orduan, kapanago ez da gartia. Amase, amazaz bigarren mendian intzian. Lino, kantatu intzian, bera gartia. Eta hauek, erabilit, eta orduan, aukera bat, egoten da. Berriz zetxi, eta material berdinakin, beste batik. Urtutzen da, material hori, eta beste bat ziren. Eta hauen bila konstituzioa hori eta margarren utzien berri. Ondora egin da hori zerla, berri hori. Gero, eta letra hori nazak hartzen dituzte, askotan hartzen dituzte, Liburu Santuan edo Biblian azaltzen dian esaldi batzuk bezala. Zertik, kanpana indiak da bedeinkatu, apaizak ezagir batu, kanpana bedeinkatzea eta botatzen dio bere, eta askotan izaten da, ekaitzan kontrako esaldi bat, edo izaten da, gaixotasunan aurkako esaldi bat, edo uniak ondo atea daitezen esaldi bat, eta hori izaten. Nolatak egun jotzen dugunean esaldi zabalduko baritzak edutela, eta gu babestuko baruke dutela, badu kanpanak behar dugu babesteko zentzua. Eta ezatzen aldinak azte hemen Elgebador, ez? Hori da, kampana erdila goitikan agedamento zabezainoa, ez? Egiten du kampana eutxi egiten du. Pero estela, aiziakin eta ahora muitxu lingo horitzake. Mendikan, ez hori. Horrek esan nahi du, guk ez dakigu, behiz batzen nahi dugu buelta eman. Ez dakigu buelta eman. Nahi dugu pertsona bat, gure ikasteko eman. Zeruten leko askotan kampanak buelta eman zutela, ez? Hori da bulteo. Botzeko teknika diferentzia, horre bat. Eta hangoa zendian do. Baixo abia da. Eta beste bada, berak bueltak ematen ditunean, volteo. Orduan leku batzutan, erabiltzen dira bi teknika, bat? Eta badagoai, arezkiai bueltak ematen. Orduan, pentsatzen dugu, kanpana hori, bere garaian, jarrizianian bueltak emateko. Ez dakigu mezpaitxe bueltak emateko. Eta zuzen, amase garremendian jarriziala, horrela urte, orduan ez dakigu. Ez dugu buelta eman. Jo pentsatzen dugu prestatuta daudela buelta emateko. Eta badagodek, gana hori baina ondiego guendikan buelta ematen dutenak. Gaina, segua dakate buelta emateko. Prest kortako prestatu. Besteo? Vale? Bueno, zer ekotzen zituen kanpak? Apaitzak? Kampai kolia, vale, yo sé que es kampai kolia. Bai, batzutan dita, Lorena. Elika barruan, bazen gizon bat, behiten ziziala da jola sakrista bat. La sakrista bazen, zuek egiten desuan, zela edo bat atezaina. Horrek egiten du, atezaina. Zuekia bat elitan, Carlos, antzeko pertsona iban, kristau aretenekoare egoten zen. Eta askotan, elitan bat.
agian askotan editak izaten ditu, txikiak, abaitzen etxiak dizidez, udo, zendikak. Eta, hau, bai. Orduan, horrek bere lanetako bat zen kanpanak jotzea. Kanpanak jotzea, agonia jotzea orduan, eta normalian zartu. Lojuak, festan nagusitan, edo ekaitza baldin bat etorren, edo zur bat baldin bat zen sakristaua jotzetu. Eta askotan sakristaua laguntzen zioten inguruko famili ezberdinak. Zutako bat monagilo da? Aizona monagilo izan duzen. Monagilo bat zuzatzen zu? Zutako tegin duzen? Apaita laguntzen. Apaita laguntzen jo bat. Zer bat morkaitzen zen monagiloak? Zuen edadeko aurrak monagilo horiek normalian aztentzean, honea hilotzen, ikasten. Oen dela hogeita mar, berrogei urte hori hartzen goia monagilo denak jonen dituzten kanpanak. Hogeirenak. Zuek, ja, alietzen azten, goiko soketak. Zerreke txikixi horianak, zortzi betu dute gonean ez zia alietzen. Baina zuen bezala, horiek azkintian jotzen. Zer pasatzen da, gaur egun sakrista hori gezko. Monagilo ideztari. Eta orduan, leheno jotzen zuten horiek, ez baldin badia bizi gaur egun, manor batek jogor izaten. Zuen jotzen zigu, gustatzen zigulako. Egunik erakutsi diguna, lau izaten da, Lorena, Larrai, Jose Mari ikasizun monagilo zela. Honela, hogeita mar bat urterola, behar ikasizun monagilo zela. Eta behar erakutsi zion, aurretik monagilo izan duzen beste baten. Eta arrei erakutsi zion, oiartunen oso famosua izan duzen sakristau batek Dionisio izenako bat. Eta Dionisio horrek, jotzen zituen kanpanak, eta badakagoak azizan bat, berrogeita marroketik hori izan dutena, eta Dionisio kanpanak jotzen. Oso famosua zen, esaten dute oso jotzen zuen. Eta gainea, herriko jendeak batakin zenek jotzen zuen. Dionisio jotzen zuen, o beste norbatik jotzen zuen, donua batek. Jotzeko modua batik. Kanpotikan antzematen zuten batzuk, batek zen bat, edo beste. Vale?